아빠 아닌 거예요? La ginebra se queda de color, ¿eh? Eta erronka handi bat izan arren, orain arte egin dugun bezala, jarraitu behar dugula.
irri batean oan, eta garenako... Herri zaharra da gurea, egur sendoko enborra gara, udaberria gogoz, itxarotzen ari dan lorea. Herri zaharra izan arren, garai berrietara gogoz, eta indarrez begiratzen diogun herria gara, Tolosarra gara. Negu luzea bizitako herria, sufrimendu, sufritu eta gehiagin pailatutakoa gara. Gaur, gogora dakotzki gure izan amonak, hogeita marteiko gara eietan beren herriaren alde, beren sinizkera eta duintasunaren oinarri, bizia eman edo berrogi urte luzetako negu gogorra pailatu zutenak. Hoi me acuerdo de la llena, amonak.